Aspaldiko kontuak noa esatera, gordean dauden gauzak nahi ditut atera. Gazteei nahi nieke eman jakitera, ezin hobea baitut daukadan aukera. Ea betetzen dudan bertso ez papera. Baserri bat izan zen jaiotze se aska, amaika seniden ta aita amen bazka. Edariaren upel janarian aska, nahikorik ezin lortu naiz ez asko eska. Edukiaz behartxu ezean gainezka. Eskolako bidea hartu genuen behin, ikasketaren zama jarriaz gure gain. Saiatzeak gerora badu zerbait ordain, Pepi senioritari esker dakit orain. Laurreglak idazten ta irakurtzeko lain. Hor bukatu zen nire eskribau karrera, bere alaxe nuen aurrean barrera. Denbora zezin luza eskolan sarrera, etxean beso falta talan gogorrera. Baserria atera behar zen aurrera. Seiretako mugitu gorputza, beia jeizten saioa eta baldea utxa. Esnea purra presta onuzta arutza, gana duen gobernu eta garbikuntza. Kosalordu arteko lehen lanen funtsa. Osaltzeko sardizar bat laulagunentzat, gehiegi jan eta jo ez gintzan perezak. Behiak ustarriratu idien ordezat, lura manea zera joan beharra behintzat. Egiteko tamengoz patata ere intzat. Noiz baiteltzen zenean bazkari ordua, alimentuen zazen gure amorrua. Eltzean baba edo patata porrua, agian babarunak koipeak galdua. Errezo zabala eta otordu bildua. Bazkal ondoan berriz gehienak siesta, irakurtzeko nintzen ni egiten presta. Periodikua ere berrik eta ez da, esne hartzailen bati non baita makeska. Bezperakoa baina niretzako festa. Eta babarrun ere iteaiekin, uda berria edo maiatzilarekin. Erre molatxa jorra eta patatak berdin, negurako kosetxa ona da atsegin. Gero ez du asunik pasatu ez dadin. Geroago zetotzen belarrak ontzeak, lanak izaten ziren lan hoiek lotzeak. Haiek izerdi eta haiek berotzeak, gana duerik endu neguko goseak. Udazkenean berriz usta jasotzeak. Udazkena aurrera zer alibioak, kosetxak ganbarara dauzkagu ioak. Apaldu ondorean aza olioak, karta zuriketetan nolako saioak. Nahasiz bertso kantuta errosarioak. Horra amabi bertso gogoa nuen ez, aski egin dezadan nahasitako lanez. Denak ez ditut esan bistakoa dezadan.
denez, nola bizio ginen, nola baite sanez, talo eta esnea gogotik anjanez. Arratsaldeon guztioi, ongi etorri. Sei urte pasa dira dagoeneko Xanti Zabalak utzi gintuela. Eta hori dela eta azken aldi honetan Xanti lagun izan genuenok nahi izan dugu zerbait berezia egin, omenaldia alde batetik, haren izena gogoan, eta omenaldia nola bestela, ez bertsotan ezpada. Orduan, haren bertso lanak hartu ditugu gogoan, eta gaur egingo duguna izango da, nolabaiteko errepasoa. Ez? Bereizi egin ditugu gure ustez momentu honetarako egokiak ziren bertsoak, eta gure ustez, uste dugu gaurkoan, egun oso lasaia, goxoa eta atsegina pasatuko dugula berriz ere Xantiri esker. Zuetako gehienok ezagutu zenuten Xanti, badakizue nolakoa zen, badakizue zeinen gizon zintzoa, eta zeinen bere txikian zeinen bertsolari handia zen. Baina behar bada ez duzue jakingo, bere azkeneko momentuetara arte, gazteekin segitu zuela lanean bere bertso alegin horretan. Hasierako Xanti hura, gazetako Xanti, bertsolari bipila zen, bertsolari ona, baina areta jantziagoa zen azkeneko urteetan. Bertsoari emana bizi izan zen, eta nahi izan zuen beste ere eman berak zeukan jakitate hori. Horregatik hartu dugu gogoan Xanti, eta nahi izan diogu omenaldi hau eskaini. Bertsoa momentua da, baina bertsoa ere oroitzapena ere bada. Oroitzaren euskarri nagusia esango nukenik Euskal Herrian. Eta horregatik baliatu nahi izan dugu Xantiren irudia eskertzeko eta jakiteko, jakin dezazuen zuek, eta deno jakin dezagun zeinen zoriontsu eta zerien zorioneko izan ginen haren onduan. Bertsolarien onduan egotea zoriona delako. Besterik gabe, hasiko gara gaurko emanaldiarekin, ikusi dituzuen edo entzun dituzuen bertsuak, dira Xantik, noizbait eginak, horrez dago bere hasierako urteak, baserria, sortu zen giroa, eskasia, goze urteak, baina hala ere ilusioa eta bizi esperantza. Orain entzungo ditugun bertsuak geroagokoak dira. 2006koak hain zuzen ere. Gure hemendik abiatu Jaizkibeleko mendiaren egitik segi eta hor dugu gaintzurizketa. Lau herrik egiten dute bat gaintzurizketako puntu horretan. Ez dugu, noski, hemen ez dugu gogoratu beharrik, baina esan egingo ditut, Lezo, noski. Eta hor daude baita ere, Irun, Oiartzun eta nola ez, Hondarribia.
Eta hain zuzen ere, gain horretan, gaintzuizketa izeneko baserrian sortu zen Xanti. Eta 2005an eta 2006an ezustekoa etorri zen. Saminak gidatutako bertsuak dira hauek. Gogatuko dituzue hor gaintzuizketako bide horretan nolako lan handiak eta eraberritze lan handiak egin zituzten. Eta gain hortan hain zuzen ere zer egin eta Lexoren eta familiaren baserria bota behartzela erabaki zuten. Betxo samina dirauek, desjabetzearen deserrukia aipatzen du Xantik, eta bere amorru horretan, bere min horretan, bukaeran ikusiko dugun bezala, baita ere gure aresti izaten du, ez? Poetaren kontrare egiten du. Ez dio utziko Lexok poetak hartu dituzten lizentzia horiek hartzen. Denetikan ikusiko dugu saio honetan betiko gaiak Lexorenean. Justizia, euskara, Euskal Herria. Eta pixka bat igual saminetik hasiko gara, baina gero denetik anik zango dugu. Gurekin, Abel Zabala, lehen ere entzun duzue haren abotsa, Lexoren bertsuak kantatu ditulako, Abel Zabala noski Xantiren semia da. Laira Oronoz, eta teklatuan, Borja Rubiños. Izan ote zen iradokitzen didate.
aipatutako ganbara hortan kantu familizketan otoiz bertsoak, txutxu mutxuak eta hartu zuriketan. Anaia rebok utxune horri sarritan gaude begira. Arreba zarrak laro gehi urtez bertan bizitzari dira. Ezin sinetxiz joan behar izan du noratakan egorrira. Horko balio sentimentalak lekutan geratu dira. Lauro gehi urte eta piko du herriaren pobreziatik guztiz aske egongo da. Ez infernuta, ez erurako, etxi-etxian limbora. Desjabetzaren deserukia garbierak utzi dute. Orokortasun intereseixo norbanakoari urte. Kolektiboen mesedegarri badau esango nuke. Nola arrano bota gaituzte diru apur baten truke. Gure Gabriel arestirena ez dut konprenitzen tutik. Gu ezin joan bere poema mamatuaren eskutik. Galdu aziendak gorputzarimak dena horta induz garruti. Hemen ez dago metaforarik, etxea ez dago zuti. Galdu aziendak gorputzarimak dena horta induz garruti. Hemen ez dago metaforarik, etxea ez dago maite zuen Hondarribia. Lexok, nola ez. Ta atsegin zuen Hondarribian altzularik, atsegin zuen Hondarribian barrena ibiltzea. Ta bazter guztietan ba, Hondarribiaz gozatzea. Emazteare Hondarribia hartu zuen. Eta Hondarribiko gizon bati jarritako bertsuak izango dira hauek. 1962an ezagutu zuen Bordarik, orduan mutil gaztea zen Xanti, berak idatzitako edo jarritako bertso batzuen bitartez oroituko zareten bezala, Bordari urte askoan ibili zen bertsolarien munduaren jirabira horretan. Bordarik bereziki miresten zituen bapateko gaitasuna zuten bertsolari haiek. Eta miretsi ere egin zuen, maisu ere izango bazen ere, miren, aliberian miretsi egiten zuen Xanti. Erakutsi zuen freskotasunagatik eta ikusten zizkiolako badoaiak. Xantik ere gizon hori hartu zuen lehenengotik kontuan eta miretsi ere egin zuen. Miretsi egin zituen haren
literatura lanak eta batez ere oroituko zarete haren kartzutasun eta haren indarra. Mirespen horren ondorioz ditugu bertso horiek, noiz jarriak da Bordari hil ondoren jarriak. Bordari hiltzen 1983an eta hor nonbait Xantiren ezustean ez zuen uste izango horren mintzu zenik eta baina hil egin zen. Eta orduan hil ondoan jarri zituen bertso hauek Xantik Bordariri. Inolako zerari gabe, ezeren errezeluri gabe esan zion, agur Bordari baserritar eta arrantzaleen poeta. Hor nonbait Xantik ere bere burua haren lanetan eta identifikatuta ikusi zuen. Gurekin Einaut Agirre, bertsolari hernaniarra, teklatuan Borja Rubiños. Gaueko izan argi.
arrosa bersolarien laguntzitzoa adiskidea proposa adiskidea proposa umore pinta zorrotza arroa biko bihotza zure olerkita prosa amodioa dariozula gula segaitezen goza maitean bila orain hortzoaz aizuk dara mazun poza aizuk dara mazun poza. Maite handiki jainkoa eta zure emazte, zure pusketa, horien gana alde egituzu, hemengo lanak beteta, hemengo lanak beteta. Urrengo bertsoak ez dute ia aurkezpenik behar, hain dira biziak eta hain dira umoretsuak. Beraz, hobe nuke isilik. Bueno, bertsoaren adar guztiak edo pixka bat edo ibili zen zera guztietan, eta landu zituen ere. Eta hainbat bertso txapelketetan eta parte hartu zuen, eta ia guztietan edo saria jaso, eta honako hauek eta ondokoak izango dira, ez Hernanin, Hernaniko udalak edo legareta bertso paperen lehiaketan edo zaitutako bertsoa dira. 1981koak, eta umorez heldu zion, Xantik, Garizumaren bukaerari. Kontua ez dizuet deus esango, nik uste dut oberena entzutea dela. Gurekin Ane Odriozola, Oiana Lekuona eta Elena Gorrotxategi, gitarran Ana Aineto. Estatu batean, azkatzen hasi ziren
Izan nahi. Lehen esan dugun bezala Xantiren kezka izan da beti justizia soziala, munduaren egoera, gizartea, nondik eta nora, zer egin, eta hemen berriz ere galdera poetak baote du. Lizentziarik munduaren edertasuna kantatzeko, literaturaz jazteko, gauden bezala gaudela. Bertso hauek 1981-akoak dira,
bertso paperen lehiaketa Hernanikoa hor irabazi eta egin zuten. Eta berriz ere esango dizuet, justizia, berdintasuna eta mundu honetan eta gizarte honetan dauden desorekak eta desberdintasunak izan dira berriz ere gaiak. Gurekin Oiana Lekuona, Elena Gorratxategi eta gitarran Ana Ainetu.
Xantiren bizitzan frankismoa izan zen hasiera eta ezoteken duken esango segira eta bukaera. Baina baitare aldi berean antifrankismoa eta urte haietan Xanti aziz joan ahala esan genezake baita ere Euskal Herriare modernizatu egintzela egin batian benepein eta momentu hartakoa zen garai batian zeruko argia zena gero argia izango zena eta dena eta Xantiren bizitza bezala argia aldizkariare modernizazioaren ikurra dugu. Etxean bezala sentitu zen beti Xanti zeruko argian hasieran eta argian ondoren. Eta baduan, 1980an argiak orain duen itxura edo orain duen itxura hartzen hasi zenean Xantik ere aspalditik egina zuen bezala bertso batzuk jarri nahi izan zituen ongi etorri eginez argiari. Gurekin Estitxu Izagirre eta Olatz Korta argiako kideak pianoan edo teklatuan berriz ere Borja Rubiños. Thank you.
bertso jaialdietan eta bertso bileretan gaia hasieran behar bada xelebre izango zen, baina gero nahiko ohikoa bihurtu zena, eta oraingoan ironiaz, uztartuz, ironiaz landu zuen eta aurkeztu zuen xantik, uztartuz, komuna eta kultura. Kantatzera etorri zaizkigu, hor Donostian bazuten bilera, egiten zuten bertso bilera lagun xar batzuek, eta kantatzera etorri zaizkigu, ez, laguntzar horiek, Elexoren omenez. Gurekin Iñaki Tapia, Jose Miguel Arginarena, Fito Rodríguez, Josu Zelaya eta Xabier Isasi. Trikitian, Ander Alkain, Biola, Victor Alkain eta tekatuan Borja Robinas. Oh.
Baserrian sortu, baina langile izan zen bizitza guztian, Xanti, eta langileriaren arazoak bizi izan zituen beti ere gertu-gertutik. Nolabait esan, zilegi bazait, esan beharra daukat, hauek direla beharbada, bertso gauko, bertso gorrienak. Eta ikusten dut oso esanguratsuak aldi berean. Gaia, lanpostua, lana, lanaren banaketa, gazteek lana bilatzeko dituzten arazoak. Eta esaldi batean laburbiltzen du bere esango luke ideologia guztia, sistema suntsitzea litzateke sistema. Gurekin Egoitz Zelaia, Adrian Arruti eta Rafa Rodrigo kantua eta gitarra. Lanpostu baten bila dabilaik bat gazte, saiaren alferrik igandeka haste. Esperantzatean grillu edo kate, etorkizun gozoa biztan ez daukate. Mundute beharrain bat solidaritate. Lanetiko eta berriz hainkazte ez dena, famili batentzako hori da ez dena. Nola puska daiteke horako eskema, tirago maztez leike konpondu ez dena. Sistema suntsitzea litzake sistema. Irautzaileak nola erremintzak utzi, horrela ezin leike katerikan hautsi. Euren hortasunari nahi diogu eutsi, arrazoi ez badugu garelako gutxi. Aizbe erremedio hortzak erakutsi. Ametxen zer urdin izar berezik
itxiko, ez ote zara laster bukana jeitsiko, esperantza lehiorik ez dugu ertxiko, zain gelditzen gatzaizu gaur biarretziko, garbi gera dadila ez dugu etxiko. Eta laroita bederatziko bertsuak dira hauek, Ilargia eta Gizona izenekoak. Hoi urte bazituen orduan gizakia lehen aldiz edo Ilargira joana. Eta gogoan hartu zuen Xantik bertsu hauek egiteko, berriz ere erakusteko aurrera goazen heinean atzera goazela beste esparru batzuetan. Aurrera goaz teknologian eta zientzian, baina oraindik mundua dagoen bezala dago. Eta orduan kezka horrek bultzatuta idatzi zituen bertsu hauek. Askotan agertzen zaigu Xanti Igarle, eta ez dakit, baina nik uste dut denok bat etorriko ginakela esateko momentuan alegia. Berdin-berdin edo okerrago ezpada segitzen dugula. Gurekin, Esteban Markerena eta Urko Kasada. Biolina, Ixiar Etxegia eta gitarra Aitor Errezki. Atzera pasik ez dira,
Asten kutxan gorde den zerbait da kontzientzia justiziaren ontzia jaso ez denen entzia hitz potoloen bulegoetan hornon baitan zia iztonak zer du gordea bere barruan gordea kontua bere arruntan faltan omen dun gordea bere koikeritz sobrea asko badunan doblea handinaiaren morroi bizitan hilko den pobrea langabezia gogora eta bataiteke zora azken utetan paraz goxoan mantentzen den lora teknika berriak gora hori ongi egongo da baina zergatik ez da banatzen lanata denbora eta noski ondorioz osteki badatoz bihoz batzuek erdi goseak eta besteak komodioz ez harimata ez dioz ziruaren amodioz lagun urkoan hor konpobedi altuen medioz Josearen erasoa jota lurralde osoa jaio izana beste erruri gabeko gaixoa lurrak eta itxasoa dituzten jakigo zoa ongi zabaltzen ez duelako gure progresoa lurrak eta itxasoak dituzten jaki gozoak ongi zatitzen ez duelako gure progresoa. Mila bederatzireun eta larogeita biaren, ez dakit, baina bukaeran, ez dakit urte xaregunean bertan izan dute zen, nahin sortu zen Euskal Telebista. Eta mila bederatzireun eta larogeita lauko bertsuak dira hauek, Euskal Irratiko Debaldeko Festa programa garaiatan sonatuan edo aurkeztuak. Gaia Euskal Telebista, eta esan beharra dago Euskal Telebista orduan Euskal Telebista zela, alegia erdarazko katea oraindik sortu gabe zela,
Eta, bueno, hemen berriz ere nik uste dut agertzen zaigula Xanti Igarle. Zerbaiten susmoa bazuen, eta besterik gabe plazaratu zuen. Euskal Telebistaren onak, eta alderdi ez horren onak ere. Gurekin Manu Joana, biolina, Ixiar Etxegia, gitarra, Aitor Errazkin. Euskaldun telebistaren biran bertxoetan nator, erdi serio, erdi brometa, kritika eginez jator. Juzgu txarreta honak, berezitu gizonak, hau gerta bedi emanko. Aitor dezakut telebistak ikadauka da hainbazo. Hainbeste aldiz ametxe gineak ola baitegi bihurtu, esperantzaren margo berdea orain iautu. Zorioneko tresna, ez bedigeldi trena, tuneli junaren fruitu. Urfreskoaren iturri gisa, erriak dina izaitu. Zeinaldetako balantzan zaude, begiranago pixua. Zerbait pentsatu zauste zari naiz eta ez itxu itxua. Irintzia depalde, dijoa zure alde, nire jakintzak aixua. Baina erabat jarri zaitea, euskaldunon zerbitzua. Gure euskarak hartuko batu, behar bezala indarri, ez da komeni zuk egitea, hortan kaskati. Informeak erdegaz, kalpetako taperaz, ez du horren beharri. Geurea geure izan da bila, eta geurea bakarri. Erdarazko nahiko zere mana, zure ekintza beraz isuri, beti erapat bukana. Euskaran goxo-goxo, guretzat izan goxo, ongi aukeratu plana. Ez besteena besteentzako, gurean erdi bana. Euskaraz goxo-goxo, guretzat izan oso, ongi aukeratu plana.
besteena besteentzako ta gurea erdi bana. Umore ez datorkigu Xanti, 1989ko bertso hauetan, Euskal Herri tropikala. Sol modan egon zen, klitxe hura, 80ko urteetan, batzuen ametsa zen, besteen, ez dakit zer horren besteko ez dakite izango zen, baina kontua da hemen ere alde batetik umorea datorkigula, baina beste aldetik errealitatea ere eta ondorioz ere igarkizuna, igarle berriz ere agertzen zaigu bertso umorezko bertso hauetan Xanti. Hobe zuek entzutea eta ez nik nola esaten da, spoiler lanik ez ditzuet egingo, spoiler edolako zerbait da, ez da. Hobera zuen entzutea, eta nik uste dut. Alde batetik anetoriko zaik zuen gogora, autengo, bueno, otzaila eta egun hauek ere, eta gero bestaldetik gure autonomia agintariek eta daramaten politika. Gurekin, Oskar Ibarguren, Carlos Aizpurua, Abel Zabala, biolina Isiaren Txegia, gitarra Aitor Errazkin, Euskal Herri tropikala. Gaude
aitortu moduan. Plangintza berriekin hasteko orduan. Plangintza berriekin hasteko orduan. Herria ez da oraintxe elbarri, hasi bat zorionak ematen elkarri. Klima honek jendea nola ez ekarri, turismo lursakratu izango da sarri. Karibean antzeko behar dugu jarri, Karibean antzeko behar dugu jarri. Aberria, amerria eta euskara. Euskara, erdara, bizi dugun egoera. Kezkaturik agertzen zaigu. Eta kezka hori da, ezin du gordean duki. Gurekin, Cristina Margaraz, bertsolari jurretarra, Xantiren laguna. Pianoan Idoia Galartza, flauta Ainara Galartza eta flauta Maria Olaziregi.
Iritsi da, eskerrak emateko momentua, ordua, eskerrak beraz, zuei guztioi, etortzeagatik eta parte hartzeagatik, iritsi da momentua, baina ez mesedez aldegin. Iritsi da, agurren momentua, eta baitare iritsi da, eta gero ere izango da, iritsi da, aipamen berezien momentua. Bereziki, eskertu nahi diegu etorri diren familiakoei, Xantiren familiakoei, eta momentu honetan, uste dut berez ere beharrezkoa dela berriz ere gogoratzea, zeinen importantea izan daitekeen bizitzan, bere onena eman dezaketen pertsonen onduan egotea, eta zeinen zoriontsu egiten gaituzten pertsona horiek. Kasu honetan, onena dutena bertsoa baldin bada, eta horiek dira bertsolariak, ba, bertsolarien onduan egon alizatea, beste guztiontzat, ba, zoriontsu eta oso gozat pozgarria da. Eta, orduan, eskerrak
eman behar dizkiogu bereziki momentu honetan xantiri. Baina, bueno, esan dudan bezala, agurren ordua iritsi da, eta hori baino lehen, eskatu nahi dizuet, zuzenian parte hartu duzuen guztioi, ona oholtzara igo zaitezten, eta gero, mesedez, eskatuko nizuke bereziki Ramoni onera ere etor zintezen. Beraz, etorri mesedez, oholtzara igo, eta hasiko da agurren. Berezia egin nahiko nuke bestalde, Irunabar, Irungo bertsoaren bilgunea, hor dugu, haren lanaren fruitua izan da ekitaldi hau, eta bereziki, berriz ere, libertalde hori hartu behar dut, aipatu nahiko nituzke, Irunabar horretan, bultzatze lan horietan, ari diren personak, honako hauek, Xabi Bengoetxea, Aitor Errazkin, Xabier Isasi, Iñaki Portugal, Tandoni Zelaia. Haien fruitua da aldi berean, modu batean, Txingudiko Bertso Eskola, eta ongi dakizuen bezala, Bertso Eskola horretan parte hartu zuen Xantik. Eta bereziki, momentu honetan, gogorarazi nahiko nuke, Xantiri buruz atera zuten liburua, Udaberriz izenekoa, 2013an, argitaratua, eta txango ditut izenak, edizioa zarduratu zen Peio Esnal, eta apailatze lanetan ere, ba, ibili zen Nikolas Aldai ongi ezagutzen duzuena. Txalo bero bat guztientzat, baina eta orain bereziki, etorri diren kantari eta musikari guztientzat, baina bereziki aipatuko ditugu Irungo eta Hondarribiko musika eskolak, Hautsatik Itixa eskola, eta gero aipatuko ditugu baitare berriz ere, nola ez, Xantiren Donostiako lagunak, lagu bertsolariak.
Esan dugu, bukatu dela, eskerrak eman dizkizuet, baina bandikan lana ez duzue bukatu, zergatik, orain agurra bidaliko dugu Xantik, hau da, grabazioa, 1976an, zepai saria eta irabazi zuenekoa, agurra bidaliko digu, baina gero gu denok, kantariak eta musikariak, oholtzatik eta zuek, zaudeten tokitik, kantatuko diogu, bereziki Xantiri, agurra. Eta nola eta kantatuko ditugu Xantik bere amets adieraziz ondu zituen bertsoak kantatuz. Udaberriko atarian gaude, udaberri aurtengoa nik uste du nahiko presente dagoela, baina bueno, atarian gaude eta kukuari jarri zizkion bereziki bertso horiek Xantik. Esanaz, garbi esanaz gainera hasieratik berri txanik ez ekartzeko. Eta orduan guk ere espiritu horrekin kantatuko dugu Xantiri esanaz goguan daukagula. Besterik gabe, bukatu da gaurko saioa, ez ordea zuek kantatu gabe. Txapela ontaz ez dut pentsatzen arrokerian asterik egia esan nik nola ez nun olako pozen usterik. Nere lagunak hortzen da duzkat nerekin merituz beterik. Orain etzaida ezer gelditzen eskerrak eman besterik. Gurekin Oroz taldea, Aritz Erasun Txikitia, Aitziber Arruabarrena eta Jose Mari Pelaez gitarra. Gidari izango ditugu kantuan eta denok kantatuko diogu azkeneko zera honetan kantatuko diogu Xantiri.
gauzak nahi ditut atera. Gazteei nahi nieke eman jakitera, ezin hobea baitut daukadan aukera. Ea betetzen dudan bertso ez papera. Baserri bat izan zen jaiotze se aska, amaika seniren ta aita amen bazka. Edariaren upel janarian aska, nahikorik ezin lortu naiz ez asko eska. Edukiaz behartxu ezean gainezka. Eskolako bidea hartu genuen behin, ikasketaren zama jarriaz gure gain. Saiatzeak gerora badu zerbait ordain, Pepi senioritari esker dakit orain. Laurreglak idazten ta irakurtzeko lain. Hor bukatu zen nire eskribau karrera, bere alaxe nuen aurrean barrera. Denbora zezin luza eskolan sarrera, etxean beso falta talan gogorrera. Baserria atera behar zen aurrera. Seiretako mugitu gorputza, beia jeizten saioa eta baldea utxa. Esnea purra presta onuzta arutza, gana duen gobernu eta garbikuntza. Kosal ordu arteko lehen lanen funtsa. Osaltzeko sardizar bat laulagunentzat, gehiagian eta jo ez gintzan perezak. Behiak ustarriratu idien ordezat, lura manea zera joan beharra behintzat. Egiteko tamengoz patata ere intzat. Noiz baiteltzen zenean bazkari ordua, alimentuen zazen gure amorrua. Eltzean baba edo patata porrua, agian babarunak koipeak galdua. Errezo zabala eta otordu bildua. Bazkal ondoan berriz gehienak siesta, irakurtzeko nintzen ni egiten prestak.